Asteburuan ez da medikurik egongo Amurrioko etengabeko arretagunean. Bilboko ziu mugikorra mobilizatu behar izan da Laudioko gertakari bati erantzuna emateko. Geroz eta ohikoagoak dira bihurtzen horrelako titularrak gure eskualdean. Geroz eta maizago ari gara sufritzen osasun sistema publiko ahul eta prekario batek eragin ditzakeen ondorioak. Noiz arte itxaron behar dugu erantzuleen erantzun bat jasotzeko? Aiaraldean borborrokan jarraituko dugu osasun sistema publiko eta duina orain.